bukaerako keino oso adierazgarria izan da. Zut, dena laburbiltzen dula. Bai, librada galanta izan da. Pekineko jokutan, klasifikatorietan kanpoan geratu nintzen, Londresen ere obsesioa klasifikatorietan kanpoan ez geratzea zen, eta gaur momentu batean Pekinen bezala ikusi naiz, kanpoan. Ba, ez esan zure burua kanpoan ikusi duzula hori batek. Bai. Hori ez da erresa. Kompetizioa hasieratik komplikatu ikusten nun saltoko maniobragatik, baina ez nun espero 50 bat eukitzea, ez? Eta horrek ja oso kanpoan uste zaitu, eta azkeneko momentua arte Intríngulis horrekin hori soluzionatu behar nun, eta soluzionatu dut, baina baziteken hori aurrera ez eramatea eta momentu enten burumakur bueltatzea, ez? Atera da, ez da jetxiera marabillosa izan, baina nire helburua gaur barruan sartzea zen. Hori esan behizun nolako izan da bigarren jetxiera hori, gehiago puntu hartan jarri duzu erreta guztia, ez? Bai, erdi arte nahiko ondo, eta gero ja, burua saltoko toki hortan zegoen, ez nun gehiagin ekatu nahi saltokoa barazo txikin bat eukiko banu, denbora eukitzeko, reakzionatzeko, indarrak eukitzeko, ze nahiko rekordio bukaeran da, eta mantxotu indet pixkat, eta goi atea detenean, jazta aseguratzen, egi azkeneko atea saltatu dut. Honek, ez dakit, honek lagundu izazuken finalera begira, ez dakit, azkeneko jeitxira ona, etzuaz favorita bezala, ez dakit, lasaiago iriztu erri lagundu izazuken? Favorita izan, ez izan, hori gutxienekoa da. Hemen favoritoak ez diegun batean iten, eta gauza da, jeitxira bakoitza zerotik hasten dela. Eta jeitxira bakoitza zerotik hasten ez, 15 gaude, zerotik hasten da, eta lehenengo 10 ikusiko da. Hemen denak oso ondo ezagutzen geha, badakigu bakoitzan maila zein dan. Eta begira, favoritotako bat kanpoan geratu da, Ana Satila Brasildarra, eta pena handiz, neska gaztea dalako, karisma handia dalako, eta aurten oso ondo ibiltzen ari dalako. Kaldu inaiz, ja.